aurten dut, 5. aldile, eta oso esperientzi eharra izen da. Egualdi kristona indigu, euri gutxi inda da azken aldi honetan, da orduan lurre oso ona zeon, korrika egiteko, aldapak oinez gilotzeko nahi baldin bazenun, etzan irristatzen da, egin esan da asko disfruta dut, gaurkue. Nirea 3. aldiz izan da teatzen nintzela, eta hau 2. Luzia, eta baita hori, normalia, baina lokatza gutxi jo zeon, eta hobeto indegu, eta giro eharra, taldian indeu, eta oso gustora. Ni oin arte ibili nahi azkeneko 5 urtetan markatzen voluntario bezala, eta aurten erten dut aurreneko aldiz, eta bastante guztua. Oin dala azte beti genuen polta eta pixka goete inu, baina bastante sufriet, baina guztua, indeu eta listo. Egualdi hona hartzen du, eta lokatza toki batzutan baseo, baina rekorrido oso politia eta jendia oso guztua gau da. Ni duda harra jartzeit, baina ustez 4. aldila detela, 5. uste dela urtengua ez, 5. urtia, 4. aldila. Eta, lehen goi euste jot, eta euste joten bide hartien ondo. Dana egin ditut, uste 5. izango gala, eta oso guztua. Nik aprobetxako nuke aukera hau, ezkerra emateko voluntario danai, kriston karrera antolatzeue, kriston pila bat animatzeu jendiak, eta ni horrein gatzen naiz. Ibilidia oso politia. 3. urte. Eta, zen bozko esperientzia? Oso ona. Oso ondo dago, kriston egualdi egin du, antolamendu aldetik oso ona, eta oso ondo dana, guztua. Katza eta hori? Lokatza baseo, pixka, baina ondo, oso ondo. Aitzakik ez, oso ona. Egualdi kristona, koldia. Nik erten dut 4. aldiz aurten. Eta aurreko 3 baino gaur egualdia oso hobetsu osean. Zeare, firmiare osean lehorra hua, eta oso guztua zatik. Ni gaina goiti bera pixka bildurti xamarra izan naiz beti, eta segurola. Eta aurten berriz, nola oso txukuna zen goiti bera, disfruta bindet. Bai. Eta oso gustora. Jendiai eskerrik asko, eta zorionak zestu horrei, porque oso antolamentu oso politia doa, oso ona, ambiente ona, eta jendia asko animatzeu, bide osoan jende asko zeon, da giro oso eharra alde hortatikan, zorionak. Hau da 3. urtia hartetzetela. Eta, zemozko zentzazioa? Zentzazio onak, fizikoki ezain onak, baina ambientiatikan kriston onak. Jende pila bat ikusten, eta guztua. 5. aldila. 5. aldila. Eta, aurtengoa zemozko esperientzia? Ni aurreneko aldila, bagarri egiten una, hau gabe, beti motza nola dituen, nire esperientzia ona bakarrik da egia zen segula baino beto. Oso ona. Horrek... Karrerie mundiala, beti ezela. Hoxe, aurten 5. aldiz guk beti motza inizin dut, eta egia zen oso ondo. Egualdia ere, behin baino hori lehorro bidea eta mundial pasau den. Bidea ere oso ondo markaute, oso ondo preparaute, dana txapo. Eta eskerrak han laguntzen ibili handan nahi baita ere, merito galanta doka, Nik aurten 3. aldila da, irtetzetela, eta, esperientzi bezala, esango nuke, ikaragarri ona dela, eta aurten gaina egin duen giruarekin eta ondik eta hobi haua. Hoxe. Neria aurten lehen biziko urte izan da, baina arte ez da segula parte hartu, eta egia esan lesionauta naizelako 3 urtean geldik egon naiz, eta aurten izan da aukera neukan lehen urtea hartetzeko, eta egia esan oso politia iruditu zait, jende pila bat animatzen, egualdi eharra, eta esperientzia zoragarria. Orduan, hurrengo urtean espero dugu hementxe gotia berriro. Lehengoz, biso kalkarra surten dugu gure, eta oso ondo. Egile esan, egualdi honekin, eta lokatzar etzeon hainbeste, egongea entrenatzen lokatzre jogin da gaur oso ondo, dan alde. Esperientzia ona? Oso ona, jende pila bat animetan, eta horrek asko laguntzen dau, eta gustora. Gustua, esperientzia ona. 3. urtia hartetzetela, segidan, eta ondo, aurten guztua, lehen urten baino beto xo juntzat. Eta, hasieran pixka gorra, ez hangoa izan arte eta iritsi arte, baina goian ritmo batez hartu garen, ondo guntza dana eta guztua. Inako
rekorri dukin oso guztua. Da ber, urrungo urtien, nolaxe animatzegean da dana ondo jutean. Hirugarren urtia baita, segido, eta oso guztua. Lehen urtia baino betu egin dut, eta sufridu eta pixka, baino betikua. Hortatxe hartetze dugu. Aurreneko aldeia izan da, atea naizena, launak animauzien ertetzeko, eta beti bai ez bai ibili naiz, da aurten abenduan hasi nintzen pixkat korrika preparatzen, da entrenadore ona agaten ez, erte naiz da guztua egin dut. Esperientzi ona? Ikearre, zestu arraia izateko moguan, ondarbazo hau behin bare egin berdala bizilean. Bai, ona. Nik aurten bigarrena dut, pixkat hemen lagunak esan duen bezala honaiz pixkat laguntzen. Eta nik uste ondo pasatu dula, eta azkenean niretzat importantia zen lagunak ondo pasatzea eta ondo pasatu. Nik aurten bigarrena, oin dela 2 urte erten nintzen, 13koa zana eta aurten 15koa da. Zer oso esperientzia? Oso politia. Gaina kriston girua, kriston ambientia, lurra eta dana kriston ondo zeon, da oso guztua gau naiz. Danetan, atea danetan ari naiz. Behin dakat ez nula bukatu, baina atea danetan. Aurten ondo, junda. Uraldi ona eta inoizko lehorrena zegoen, lokaz gutxiena zegoen aurten. Eta ondo, atea geha gure ritmoan da bukatu dugu, osake ondo. Aurten bigarren aldiz parte hartzetela, aurten bigarren aldiz parteko askoako karrera hontan, eta oso esperientzi politia izan da, gaina hegoaldiak asko lagundu du. Lokatzare aurreko urtean baino gutxi jo zeon, eta hori niretzako ere bentaja. Eta antolakuntza aldetik esan oso ondo ondala antolauta, jende pilua ondo antolatzen. Eta hoxe, herrian hainbeste jende ikustea olako karrera baten da oso pozgarria da, eta hoxe.